Amaika egun euskeraz. Euskeraz dakizen eri euskeraz bakarrik egin dutxet. Euskeraz ulertzen da beneri euskeraz egin dutxet. Naiz eta arek erdera zeratzu. Ez du sekula olakorik egin. Mirenekin adibidez oso gutxitan etxen dut euskeraz. Bixo dakigu, baina erdera zeitzen dugu gehienetan. Utsuria da. Eta Mikelekin, ba, burutik eskata pasatzen euskeraz etxia. Ulertzen dau, baina ez da sekula euskeraz egin. Izen emotia erresa da, baina osartuko naiz, hau bizitxapia jarri eta kalera urtetzen. Eta lotxatzen ba naiz, eta ingurukoak ia zeo zer edoten galdetzen badozte? Boa, ez dakize, euskalduna naiz, euskaltzalia naizela esango neuke, baina ai ama, zelako esperientzia izango da. Todavía no soy capaz de hablar en euskera, pero más o menos lo entiendo. Aunque yo les responda en castellano, les diré que me hablen en euskera. Ellos me hablarán en euskera y yo les responderé en castellano. Creo que nos arreglaremos bien. No tendremos problemas para entendernos. O sí, bueno, ay, ay, ya veremos. Me colocaré la chapa de Belarri Press y a ver qué pasa. Vaya aventura, voy a animarme. ¿Por qué no? En el pueblo me consideran Erdaldun, pero también eso puede cambiar poco a poco. Y seré yo quien dé el primer paso. Seré Belarri Prest. Gure euskaltasuna aldarrikatzeko eguna. 2013an etorri ginen estrainekoz, Plaza Barrira, euskerak 365 egun dituala aldarrikatzera. Ordutik ez dugu gutxei. Zua piztu dugu, kantuan egin dugu, sokan... Hauten baina, proposamen berri batekin gatoz. Euskeraren alde egotetik, euskerian alde eitzeko proposamena ingo dozku zora luzeko euskerak 365 egun taldiak. Euskaraz egiteko proposamena da euskaraldia. Izan ere, euskararen alde egotea ondo dago, baina ez da nahikoa. Euskaraz egiten ez badugu. Noiz arte eutxi behar diozu eta zer gaitik ez niri. Amaika egun euskaraz eta ohitura berri ugari. Gure aukera badator lagun heldu euskaraldirari. Thank you.